Maiatzaren 8an danok mendietara. Animatzen zate? Iepa unon, jungo algea danok elkarrekin 650 tontorroiek igotzera. Venga, bagoaz! Maiatzaren 8an tontorretan ikusiko gara. Animatu! Izan mende goizale. Izan gautxori, Maiatzak 8an mendira egoko gara. Animatu! Maiatzaren 8an, denok tontorretara. Euskal preso errefuxiatu deportatuak etxera. Bizikidetza eta pakea. Denok mendi tontorrera. Gu, Kizkitza, Izazpi, Oleta, Irimo, Beloki. Begiratu ordutegiak. Tontorrean guztiok argazkirako 11:30. Izan bidea, egin bidea. Kaixo, 650 tontor igotzera goaz. Basatoz? Kaixo, soy Juanito Yarzábal, alpinista. Vamos a subir 650 cumbres de Euskal Herria. ¿Te animas? Euskal Herrian inoiz egin den mendi igoera bateratu handiena. Animatu, zatozu ere. Etxerako, elkar bizitzarako eta bakerako bidea egitera goaz. Egurre eta animo dan hori. Izen emateak 650 tontor.sare.eus web horrian. Anima zaitez. Ni ere Euskal Herriko mendietan izango naiz, animatu duzu ere eta egin bidea gurekin. Gaitz maiz naiz, eskalatzailea, eta ni ere bidearen parte izango naiz. Izan bidea. Tontorretan elkartuko gara. Egurre!